Nondan hori eta ongi etorri eta Kitxo Euskal Elkarteak antolatutako Ipurterre ipuin lehiaketako sari banaketara. 30. ediziora heldu gara. 30 urte antolatzen hasi zala eta Kitxo Euskal Elkartea Ipurterre lehiaketa. Eta horten berri dobe Koliseo Antzokira etorri gara eta benetan postekoa da hainbeste ikasle ikustia. 5 sari izango dira guztira, LH 1 eta 2. mailetan, LH 3 eta 4. mailetan, 5 6 mailetan, eta DBH-ko 1 eta 2. mailetan, eta DBH-ko 3 eta 4 mailetan. Eta Kitxo Euskal Elkartearen izenian, eskerrak emoteko bea aprobetxa honeiko neuke, alde batetik parte hartzaile guztiei, izan 1000 ipuin jaso ditugu horten bebai, orduan indozue kristolana, eta txalo bere bat eskatuko zuedan ontzako. Ogia dela, klaro, barra txikia barrita, magikoa denez, barrita magikoa. Badakit nola, bira. Belaunaren azpitik. Beira, Eta bukatzeko bi buelta.